Ba, gaur apirilaren 28an, lan osasunaren egunean, elkarte batzuk, Barakaldoko gizarte elkarte batzuk eta sindikatuak bildu gara, salatzeko, justo lan istripuak salatzeko eta lan osasunaren alde. Gaur gainera pixka bat gorragoa izan da egun hau, beraz duela hiru hilabete Barakaldon gizon bat hil zen, Mario Bagatzako auzokidea andamio batetik jaitzi zela. Baita ere salatu nahi dugu lan prekarietatea, lan baldintza txarrak azpi kontratazioa azkenean dira baldintzak hainbeste lan istripuak gertatzeko. Bukatzeko esan datu hauek ez dira bromak, datu hauek azkenean, mira, behitu, komunikatuan ama lau langile hil dira Euskal Herrian daukagu, baina azken amar egunetan hiru langile gehiago hil dira. Da, pixka bat hori jakiteko zein larri dago egoera.